Zuzu, bai? Hori nahi zaten zen? Hori zaten zen, da, oin du, bai? Bidin, hemen, hemen zaten zen, kanpo martxo. Erra, hori dio gila rautzuak. Basatu este buku. Basatu este da, karnaval baino, domeka biari nago. Biari nago, eh? Bai. Apentzot, eurreko domeki dala. Bata da, bueno, bai, bata da, ara toste. Tosto da txatik, bai. Ne. Da besti da, basatu este. Ah. Da gero da, karnaval. Hori zira. Basa bat izte itxe zan. Basa bat izte itxe zan. Kampo mitxikoa, meriende. Meriende, itxeren kampo, neska mutilek eta... Eta gero baregoan beste ohitura bat, basoko ipetsu, ezta? Bai. Eta hori izan lan izetan zan? Baina izetan zan, gauzak politikoa. Gure neko ordu mitxate, gure atxaz da... Gure ma beti bera joan, ero markezenin, ero... Eta atxaz da ikitazuten ginen. Nire neko zenin eta guiru nebara. Juten ginen, eta uro da ize, txorizuek eta arrotzak izaten zen, ba, una konbidona. Ze, orduan etxien, el kontu izaten zen, baina, basak ez dugu nien. Egun horretarako? Egun egin bezuan, zerien, arietzuen, eta eskutuan zen, klar, ba, izi gozten amatatu zen den, ega, ben egun izaten da, basak ba, izaten. Eta, una maravilla, izaten zen. Zube eta bere zeuek egiten zen duen. Eta zer, familia bakotxak egiten ban bere zue, edo bat egiten zen danantzako, edo... Ez que, gu familiz ba, lehengo zein eta gero gute ginen. Ba, eta gero bai, laizkue, lehengo zue behien, zan, anabietzu behien eki behin. Horrak ebizan ezik gero izan dako. Ba, ezik gero? Eta genuen gero kontrolia. Gura zuen ez ez da pabrikatzen. Gute ginen gero, mutila ez ekaztio. Mutila ez kamartzen gotan guzien. Hora, meiko, amaro, amor, gartzen ez dut, txolizue, errezera, eta joen basora txaura topau. Zuein, sartu eparun erre, eta gure, haitia da, amazaz, sekulizko. Du bai, ni beti haitia. Ez egin dele lagunen ez.